Kaixo guztioi, bueno, lehenbizi hasi egingo gara laugarren eta azkeneko atalarekin aurkezpen txiki bat eginez. Lehen da biziko gauza, zorionak eman nahi dizkizuet, ze bideo hau ikusten ari bazarete, esan nahi du aurreko zati guztiak ja gaindituta dituzuela, eta hortaz, ongi etorriak azkeneko modulora. Orain arte, ondorengo atalak landu ditugu. Hasi gara ikusten, testu inguru orokor batean, zenolako aldagaia justifikatu egiten dute gizarte erantzunkizunaren sorrera, lehenengo moduloan landu egiten genuen gizarte erantzunkizunaren kontzeptua eta hitz egiten genuen enpresaren interes taldei buruz, bigarren moduloan hitz egin dugu gehiago kode, nazioarteko kode eta ekimen desberdinei buruz, zeinen helburua da paradigma hau implantatzea enpresa eta entitate ezberdinetan, eta aurreko moduluan ikusi dugu informazio ez finantzarioa nola osatuta dagoen eta egun gehien erabiltzen den egitura dela GRI txostena. Modulo honen helburua hortaz izango da ikastea edo ikustea nola gauzatu egiten den informazio ez finantzario hau GRI txosten baten azterketaren bitartez. Horretarako, txampion dan, enpresa baten kasua aztertuko dugu. Kasu praktikoa Iberdrola taldeari buruz izango da. Eta kasua aztertu alizateko, edo aztertu egingo dugu ondorengo arrazoiengatik. Bueno, enpresa oso importantea da, badakizue Bilbon egoitza duen energi sektoreko enpresa dela, Dow Jones Sustainability Index eta Fetch for Good jasangarritasun indize bursartiletan kotizatu egiten duen enpresa da, besteak beste, Merkok zailkatuta dauka enpresa lider bezala energi, gaza eta uraren sektorean, eta OECOM Research talde rating talde alemanak ziurtagiria eman du esanez inbertsio etikoak eta jasangarriak egiteko enpresa oso adierazgarria dela. Modulo hau garatu alizateko, taldearen web horrira jo dugu, eta bertan ospea eta jasangarritasunaren atalean aurkitu egiten ditugu publikatzen dituen txostenak. Kasu honetan, publikatu duen azkeneko txostenean oinarrituko gara, 2013ko txostena, 2014 urtean argitaratu zuena, eta hor dituzue txosten bakoitzak nolako tamaina dakan. Lehenengoa, jasangarritasun txostena berak 202 orrialde dazka, eta badago beste bigarren txosten bat, jasangarritasun txostenean agertu egiten den informazioa osatu egiten duena. Kasu honetan, 42 orrialde. Bi dokumentu horietan agertzen den informazioa landuko dugu atal honetan. Eta informazioa edo jorratuko ditugun atalak 5 hauek izango dira. Hasiko gara ikusten Iberdrola taldeak noiz hasten den informazio ez finantzarioa publikatzen eta zenolako evoluzioa izan du duen. GRI-ren jasangarritasun txostenean oinarrituta materialtasuna eta printzipioi buruz hitz egingo dugu. Eta gero jasangarritasunak dituen hiru hanka horietan ze adierazleak proposatzen ditun. Adierazle ekonomikoak, giza adierazleak eta bukatuko dugu naturarekin zer ikusia duten adierazleak aztertzen. Eta honen bestez, ongi etorria laugarren eta azken modulora.